niretzat humorea oso terapeutikoa da, botika ezin hobea da, niri hala balio izan dit, nire bakarrizketa hortan hori erakutsi nahi izaten dut, edo hori da, mezuren bat badu behintzat, mezu hori litzateke, norbere buruaz barre egiteak zenbat laguntzen duen arazoen aurrean, arazoi aurre egiteko. Niri balio izan dit, eta bueno, antzeslan hontan ere uste hori erakusten dela. Ez hori barre egiteak beti laguntzen du, baina norbere buruaz, zure buruaz barre egiteak zenbat laguntzen duen. Nik uste dute zuri buruz barre egitea lortzen baduzu, iaia ukiezin bilakatzen zarela. Beraz, esaten baina zuea terapeutikoa den, nik uste botika hoberik ez dagoela humorea baino, humorea zentzunean, eta esan bezala, zutaz barre eginez, nik ez dut maite beste etaz barre eginez humorea erabiltzea, bakoitzak bere lan egin behar du. Orain, niri buruz, nire miseria, nire penak jendeari erakutsi, humorez txisteeran, ateraldieran, horrek asko lagundu izan dit, bizian, eta orain eskenatokira igo eta egiten dudanean, batez ere niri bakarrizketan, asko laguntzen dit, garai bateko nire pena guztiaiek, ez ahazten, baina bai relatibizatzen, eta humoreak hortarako balio du, relatibizatzeko eta dedramatizatzeko.